Jon Aramendinaz, bera Aitor Mendilibar, eta, bueno, Habana Glass laburmetraiarekin etorri gara Durangora. Lider Nando naiz, Lider Nando Muñoz, horrela sinatu dudalako liburua. Eta, Izotzura izeneko nire lehenbiziko novela orkestera etorri naiz azokara, azoka hontara. Eta, ea, gustoko dezuen novela. Izotzura eleberriak kontatzen duena da, bi emakumeren arteko, bi neskaren arteko adiskidetasun harremana. Ardatza berez hori da, baina pixkat fondoa edo testu ingurua azkenean musika giroa da, musikaren industriaz. Kontatzen du pixkat bi neskaren historia, herri berean hazi, lagunak egin, eta gero musikan bakoitzak bere ibilbidea egiten duela. Orduan, pixkat adiskidetasun harreman horren gora bera kontatzen ditu. Habana Glass da, orain dela 3 urte edo Jon eta ni hasi ginen labur metrai bat hasi ginen egiten, eta orain dela gutxi bukatu egula, eta aukigu aukera hemen Durangoko azokan aurkezteko, eta posik hemen egotiaz. Labur metrai honetan, azkenien road movie formato bat egin dugu, orduan errepidea, berotasuna, musika asko agertuko da, eta argudiari dago gizonez, apur bat, 80. hamarkadan ikusitako pasarte batek, protagonistaren bizitza baldintzatuko da filma aurrera doan inean, hori izango zen, apur bat, goitzik kontaute. Dudarik gabe, animali fantastiko bat izango banintz, erensuge bat izango nintzateke. Iruditzen zaidalako boterea daukan animali bat dela. Nik animali fantastiko bat aukilekotan aukeratuko naben xagusara. Nire animal fantastiko gustokuena dragoie.